etxean bizi, ziren amaren ondoan, nahi bezain beste janik ez zuten, maian jarritakoan. Ala etxean ez zegoena, egon ziteken kanpoan, arabein baten zer gertatu zen, goiza argitzerakoan. Anaiek prestatu eta zeukaten gutxiarekin, etxea utzi zerdin egarrez, joan ziren elkarrekin. Txerritxo banak bere bizitza antolatzeariekin, beazionez bakoitzak etxe eder bana zuen egin. Lehenbizikoak lastozko etxe, dotore bat egin zuen, bigarrengoak lastorik ez da, egurrak jarri zituen. Hirugarrengoa nahiak aldiz, hartu zuen lanik gehien, harrizko etxe bat egin baitzuen, ahalik ta ederrenen. Gau ez lehenengoaren, etxe aurrera otsoa, inguratu zen arren aseran, lasai zegon txerritxoa. Baina otsoa serretzean, etzen ipini goxoa, putzada handi bat egin eta bota zuen etxetxoa. Orduan txerri gaixoa bere, anai baten gana joan zen, zurezko etxearen barruan, ez ziren asko kezkatzen. Gero otsoa etorrita ez, zien aterik zabaltzen, berriz putz-putzal egin duzen, zurezko etxea botatzen. Kostata baina alako baten, bota zuen etxe dana, etzen goxoa inondik ere, bitxerrien panorama. Nola baitere bitxerritxoek, egin zuten beren plana, nora jo ez da azkar joan ziren, beste anaiaren gana. Honek arrizko etxea zeukan, haundia eta dotorea, bere anaien etxea baino, askozaz ere hobea. Otsoa heldu zen taputz egiten, izan arren adorea, arrizko etxe hura bat ere, ez zen mugitu ordea. Sarbide danak itxita zeuden, tximinia izan ezik, otsoarentzat bertatik sartu, ez balitzo bezen kasik. Sua pizturik zegoelako, pasa ez ezaten otzik, otsoa bertan errezen eta hiru txerritxoak pozik.